trikimailua edo tratua. 2025ko urriaren 31an, Leire, Mikel, Urko eta Jon trikimailua edo tratua egiteko elkartu ziren Urnietako Berrosoeta parkean. Oso berandu zen, gauerdia aspaldi pasata zegoen, eta hiruak aldera ziren, gau beltzeko ordu madarikatua. Urnietako etxeetan atea jotzen hasi ziren, gozokiak lortzeko asmoz. Bat-batean, 13. etxean sartzea gonbidatu zituzten. Hasieran oso jatorrak ziruditen etxeko jabeak, baina egoera laster okertzen hasi zen. Lehenik janaria eskaini zieten, eta oso ona zegoen. Ondoren, etxeko sotera eramateko eskatu zieten, zerbait jolasteko aitzakiarekin. Sotoan, iluntasunagatik beldur handia sentitzen hasi ziren. Eskailera jaitsi eta berehala pailazo bat azaldu zen. Susto izugarria hartu zuten, eta korrika hasi ziren ezerrez ikusi gabe. Hala ere, harrapatu egin zituzten, eta aulki batean lotu zituzten soka potolo batzuekin. Pailazoa eta etxeko jabeak labana botatzen hasi ziren, eta lau gazteentzat hori esiera bakarrik zen. Jaurtiketa asko ondoren, Mikelek zorte handiz laban bat hartu zuen, eta sokak mozten hasi zen. Neskamutilak ihes egiten saiatu ziren, baina bat-batean pailazoa eta beste gizon batzuek bakoitzak eskopeta bat hartuta gazteen atzetik abiatu ziren. Burutik jota zeuden, eta tiroka Anjon akatu zuten. Anjon hilda lurrera erori zen, eta bere gorputzak Urkoren hanka jo zuen. Urkok estropezo egin zuen eta hiltzaileek jipoitu egin zuten. Bestalde, Leire eta Mikelek korrika jarraitu zuten Gaztelorantz, eta bertan eskailera jaisten ari zirela pailazo erori egin zen eta bueltaka jaitsi zen eskaileretan bera. Bitartean, Urko zorabiotik esnatu zen eta lagunen bila abiatu zen korrika. Leire eta Mikel, berriz, kiroldegira iritsi ziren. Leihoetatik jendea ikusi bezain laster, poliziari deitu ziren. Neskamutilak negatzen hasi ziren, eta Urko oraindik zorabiatuta hiltzaileekin topo egin zuen. Zaldunbegiko kalean behera zihoazela, Leire oso nekatuta zegoen, eta atxeden atzeko gelditu zen. Hiltzaileak berehala iritsi ziren Leireren ondoa, eta ez zuen aukera handirik izan. Mikelek korriketa presaka jarraitu zuen aurrera. Urnietako plazara egotzeko igogailura iritsi zenean, botoia behin eta berriz sakatzen zuen, baina hiltzaileak gero eta gertuago zeuden. Iritsi zirenean, Mikel iheslekurik gabe geratu zen, baina azkeneko momentuan hiltzaileetako batek tiro bat jaso zuen, eta lurrera erori zen. Mikel urduri eta erdi negarrez zegoela, lurrera zegoen hiltzailea begiratu zuen, eta orduan Urko ikusi zuen, eskopeta eskuetan zuela, eta hala bazan edo ez dazan sak dadila Urnietako plazan.